Estatua bai ala ez. Konturatu gara ikerketa honetan gai honek ez duela funtzionatzen independentzia gaiarekin egiten zuen bezala. Hau da, konturatu gara aldakortasun handiagoa nabaritzen dela. Kasu honetan, orain arte egin diren beste galderetan baino ez. Eta horrela esan daiteke, irutik batek gutxi gora bera, bere iritzia edo bere jarrera aldatuko lukeela faktore batzuren arabera. Zeintzuk dira faktore horiek? Ba, batez ere, estatuaren alde daudenek iritzi aldatuko lukete eta estatuaren kontra egotera pasatuko lirateke, batez ere, euskeraren geroa bermatuta ikusiko espalute euskal estatu berri horretan, batez ere. Eta beste aldetik, euskal estatuaren kontra zeudenak preste egongo lirateke euskal estatuaren alde egotera, gehien bat ikusiko balute estatu berri horretan gizarte politika hobeak edo eraginkorragoak agertzen direla edo demokrazia gardentasun handiagoa dagoela edo oro har egoera ekonomiko hobea irudikatuko balute estatu berrian, preste egongo lirateke aldaketa hori egiteko.